Bideo honetan erakutsi nahi dizuet nola egiten den blogger sisteman, idazteko sisteman, atzean dagoen sistema horretan nola egiten den beraz idazten hasteko. Postak edo sarrerak edo mezuak, hiru hitz erabiltzen baitira horretarako, hori esateko. Eta orduan ikus dezagun beraz blogger batek edo blogari batek egiten duen lehenbiziko gauza, ezta? Post bat nola sortu. Blogger.com webgunean sartzen gara eta sartzen garenean honelako idazteko sistema bat ikusiko dugu. Mezuak hor ezkerreko zutabean dituzue eta mezu berria sortzeko hemen klik egiten duzue eta automatikoki sortzen da bat. Hemen nik batzuk ditut idatzita eta gero hiru aukera daude: editatzeko, aurreikusteko eta ezabatzeko. Hiru gauza, hautatu aldugu edozein eta ezabatu, aurrikusi edo editatu. Kasu honetan, ikus dezagun beraz, editatu egingo dugu bat, dagoen bat, eta holan ikusiko dugu zelan idazten den. Bueno, ikusteko, editatu izeneko aukera, sakatzen dugu zera, hor klik egiten dugu eta ikusten dugu barrutik nola geratzen den zerbat. Bueno, lehenbiziko gauza, ondo ikasi behar duguna da, bloggerrek bi sistema dituela idazteko. HTML-ez klik egiten duzue hemen, ezkerrean, goikaldean, eta ikusten dugu zein den kodea, ez da? Hau da, etiketak ikusten dira, HTML-ez idazten dugunean zerbait, zenbait etiketa sortzen dira, esate baterako garrantzitsuena segurazki hauxe da, BR etiketa, eta etiketa honek balio du bereizteko, pasarteak bereizteko, eta hemen ikusten dugu efektua nola geratzen den. Bereizketa hau lortzen da BR-ak jartzen ditugulako. Kasu honetan bi jarrizkero, bereizita geratzen dira bi pasarteak, bi paragrafoak edo denaderakoa. Beno, argazkia hemen ikusten dugu, eta argazkiak sartzeko, hemen daukagu aukera, klik eginez, blogger sistemara eramateko zerbait. Hortaz, normalian zuek idazteko momentuan sistema hau erabiliko duzue, idatzi, errezena baita, baina itxatxi eta ebaki eta itxatxi itzeneko ekintza bat egiten baduzue, kontuz, ze kasu horretan, nire aholkua da HTML-ez izango balitz bezala hor itxastea gauzak eta hor lantzea, batez ere BR-a erabiliz. Behin hori ikusita, gogoratu hemen gordetzeko aukera daukagula, gorde, eta behin amaitu eta gero argitaratu. Hemen eskumaldean, goikaldean ikusten ditugu bi aukera horiek. Eta etiketak, oso importanteak dira. Behin idazten hasi eta gero, amaitu aurrez edo lehenbiziko momentuan ezazteko, sartzen ditugu hemen etiketak, komak erabiltzen dira, eta normalian bat bi edo hiru, gehienez nik esango nuke hirurekin nahikoa izan daitekeela. Eta askotan batekin eta birekin ere bai. Kasu honetan esate baterako Getxo herriari buruz idazten badugu zerbait, etiketak izango dira herriak, gero koma jarriko dugu, Mendebaldeko Nafarroa esate baterako, eta gero Uribe, eskualdea non dagoen esateko, eskualdea Getxo dagoen eskualdea. Behin amaitu eta gero eginda, klik, eta automatikoki badaukagu dana ipinita, ezta? Gero aldaketak egin nahi baditugu, berriro klik hemen, eta gogoratu beti eginda aldaketak egin eta gero, mantentzeko. Eta besterik ez, gero gorde eta argitaratu. Hauxe da modua post bat idazteko.